Zer da jaraldea.eu satariko komunitatea? Txoko ireki bat da, eskualdeko talde zein norbanako orori zuzendua dagoena. Euskarazko edukiak, bideoak, argazkiak, testuak, modu librean plazaratzeko aukera ematen du komunitateak. Aieraldeko errealitatea denon eskutik denon eskura jartzeko. Aieralda.eu satarian sartzerakoan botoi bat ikusiko duzu goian, eskumako aldean, sartu dioena. Bertan klikatu. Ondoren, erabiltzaile berria egiteko botoian sakatuko dugu. Izena emateko bi modu daude. Sare sozialen bidez, Twitter edo Facebook egitea da zuzenena. Kasu horretan, zuzenan lortuko duzu kide izaera. Sare sozialik ez baduzu, posta elektroniko bidez egin dezakezu. Horretarako, hemen dagoen formulario osatu behar duzu. Amaitzerakoan, klikatu sortu dioen laukia. Mezu bat iritziko zaizu formularioan jarri duzun posta elektronikora. Adi, baliteke spam karpetan egotea. Mezuan klikatuta, zure kontua aktibatzeko esteka bat agertuko zaizu. Bertan klikatu egin behar duzu eta zure kontua aktibatuko duzu horrela. Ondoren aukera izango duzu jarri duzun erabiltzaile izenarekin eta pasahitzarekin sartzeko. Goiko botoian klikatu eta profila hautatu. Hainbat gozoekin osatu dezakezu profila. Alde batetik, zure datu pertsonalak sartu itzazkezu, zure izena eta zure biografia edo azalpen laburtzo bat. Argazkia ere sartu dezakezu, zuzenean zure ordenagailutik hartuta. Zure sare sozialei ere erreferentzia egin aldiezu. Blog bat baldin badaukazu aldiz, RSS jarioa estekatu dezakezu. Era berean, ze herrikoa zaren ere zehaztu dezakezu. Mota dioen botoian klikatuta, eskatu dezakezu kide izateko sarbidea. Webgunearen kudeatzaileek zure profila aztertu eta kide izaera emango dizute. Kide bihurtu zarela ikusiko duzu, goiko laukian eduki argitaratzeko aukera agertuko zaizulako. Gehitu edukia botoia klikatzerakoan, pantaila hau agertuko zaizu. Erabiltzeko nahiko intuitiboa da. Izenburua, sarrerako testua eta testua bete ahal izango dituzu. Horrez gain, aukera duzu bideoa txertatzeko eta argazkiak gehitzeko. Eta hone hemen idazterako orduan kontuan izateko pare batoa. Ez idatzi maiuskulaz, oiuka ari zarenaren sentsazio ematen baitu horrek interneten, eta aldela ez kopiatu testuak Word batetik gero webgunean itzasteko. Pasa lehenbizi testuak blog denotaz batetik, bestela Wordean zituzten tipografiak mantenduko dituzte. Badago baita agenda deialdiak igotzeko aukera. Deialdia argitaratzeko hemen dagoen formularioa bete beharko dugu. Deialdiaren izena jarri beharko dugu lehenbizi, gero zerritan den zehaztu beharko dugu eta noiz hasten den eta noiz bukatzen den. Ekitaldia zetokitan den ere jarri alko dugu, tokien zerrenda bat agertuko zaizu eta nahi dugun tokia bertan azaltzen ez baldin bada zuzenean idatzi al izango dugu. Ondoren, aukera izango dugu baita deialdiaren azalpen txiki bat sartzeko eta baita argazki bat edo deialdiaren kartela igotzeko ere. Hau guztia egin ostean, gure edukia zuzenean webgunean ikusteko aukera izango dugu. Bueno, hau izan da guztia, baina gogoratu dudarik edo arazurik izatekotan mezu bat bidali dezakezula erredakzioa@jaraldea.eus helbidera.